Kaixo, bideo hau oinarrizko xake emateen barruan dago, eta bideo honetan ikusiko dugu xake ematea, erreginak eta erregeak, aurkariaren erregeari ematen dion xake ematea da. Bideo horrekin gertatzen ez zen bezala, erregina bakarra dugunean, erreginak bere erregaren laguntza beharko du xake emateko. Xake emate honek bi etapa ditu. Lehengo etapan saiatuko gara aurkariaren erregea eta beroko lau eskinako batera eramaten. Eta horretarako erreginak ez du beharko bere erregaren laguntza. Laguntza beharko du aurkariaren erregea lortu dugunean lau eskina horietako batera eramatea, xake emateko. Dorrekin gertatzen zen bezala, joan behar gara murrizten errege baltzak dituen laukiak. Orduan, adibide honetan, lehengo pauso izango da, bailarak mozteaz ba, eta horretarako nora mugitu dezakegu erregina, bi lauki honetara. Metodologia honetan, errege baltza bultzatzeko guk egin beharko duguna da gure erregea errege baltzetik zaldiaren salto batera jarri. Beraz, bi aukera hauetatik onena G laura ekartzea da. Ikusi dezakezuenez, zaldiaren saltora jarri da. Eta orain, erregea mugitu egin beharko da. Ze aukera ditu erregeak? Baditu 3 aukera hauek. Ona mugitzen bada, zutabe bat irabaziko diogu. Ona mugitzen bada, ilara bat irabaziko dugu, eta ona mugitzen bada, bai ilara eta bai zutabe bat irabaziko dugu. Erregea horra joata aukeratzen du, gu zer egingo dugu, gure erregina aurkariaren erregetik zaldiaren salto batera jarri. Eta horrela goaz, zutabeak irabazten konturatzen bazarete. Mugitu du, gu goaz gure erregea zaldiaren salto batera uzten. Erregea azken ilarara irten denean, guk aukera bi ditugu. Bata da, jarraitzea zaldiaren saltora uzten. Baina nik gomendatzen dizuet, azkenengo ilara edo zutabera iristen denean, aurkariaren erregea ja, zutabe horretan mantentzea. Erregea mugitzen jarraitzen du eta gu zer egiten dugu zaldiaren saltora jarri. Erregeak ja ez du posibilitate bakarra du hemen, atzera joan behar da. Eta hau, momentu oso garrantzitsua da. Zergatik, konturatu behar zarete hemen, errege baltzak dituela bakarrik bi mugimendu posible, bi lauki mugitzeko. Orduan, guk gure erregina urreratzen badugu, akats handi izango da. Zergatik, ez diogolako uzten erregari lauki bat ere ez mugitzeko, baina dagoen lekuan salbo dagoenez, izango litzateke berdinketa, ez ba? Orduan zer egin behar dugu? Bi lauki geratzen zaizkio momentuan, izango da momentua gure erregea hurbiltzeko.
beltzek dute jokaldi bakotzean posibilitate bakarra, dala alboko laukira joatea. Eta gu ikusi zelan joan garen gure erregea hurbiltzen, ez ba? Erregea hurbiltzen jarraitzen dugu. Eta orain, ja, gure erregeak erreginari lagunduko dio, sake emateko lauki horretan. Orduan, nahi dizuet erakutsi, gauza berdina baina koloreekin. Esan dugu, hasieran, gure helburua dela erregea eskina batera eramatea eta genituen bi aukera, ez ba? Aukeratu dugu hau, jartzen delako zaldiaren saltora. Eta joango zarete ikusten pantailan, zelan erregea dituen gero eta lauki gutxiago mugitzeko. Mugitzen du eta zutabe bat galdu du. Mugitzen da eta beste zutabe bat galdu du. Eta mugitzen doan enean, badoa laukia murrizten. Gogora, eta hau izan da, momentu esan dizuedana, ja erregea azken zutabean edo hilaran dagoenean, nire gomendioa dela zutabe edo hilara horretara murriztea, kasu honetan, erregea azutabera murriztuko dugu. Eta joango gara bultzatzen erregea, berak izan arte, bi lauki bakarri mugitzeko. Eta gogoratu, momentu horretan, izango da ordua, gure erregea hurbiltzen hasteko. Beti itxiko dizkiogu lauki bi hauek errege baltzari, guk gure erregea aurreratzen dugunera arte. Bale, eta igual galtzen duzu zergatik joan den denbora guztian zutabeak ematen, ez ba? Ikusiko dugu hemen, zutabe eman barik, aukeratu dezake hilara bat ematea, baina ikusi gauza, berdin jarraitzen du. Guk ikusi dugun adibidean, erregea azken zutaberantza joan da. Hemen azken zutaberantza joan beharrean, hilara bat gorantza joan da. Bagu zer egingo dugu? Erregina zaldiaren saltora jarri. Eta ikusiko dugu berriz ere, zelan doazen bere laukia murrizten. Hilarak irabazten goaz. Orain, bi aukera bakarra du, B8 joango da, azken hilaran dago, guk zer egingo dugu? Azken hilara horretara murriztu. Erregea mugitu beharko da bi lauki horien artean denbora guztian, eta guk orduan zer egingo dugu? Gure erregea lauki honetara ekarri, erregin apoiatzeko eta sake emateko. Hau izan da erregin eta erregeak nola ematen duten sakea esplikatzen.